dela ekimen hori hasiera emateko bildu nahi izan dugu gure frontoian. Hortarako pixka bat taldetik antolatzen ginean, taldetik martxo bat irakurriko dugu, pixka bat amaika hori hasiera emateko, eta jarraian horren dirantzatarakoek kanta osatxukupa prestatu dute Euskal Herriaren kantai dantza jarraiek eta hori esitiko dute. Eta jarraian erre bateko taldearen eskutika, dantzekeko aukera izango guztiok, bai? Den ariketan, hizkuntza ohiturak aldatu eta euskararen erabilera bultzatzea duzue. Euskal Herri osoko 196.000 lagunek eman dute izena audizi edo belarri prozedura aritzeko 11 egunetan. Usurbilen 1.200 lagunetik gora izango gara partaide. Ariketan izena eman dugun lagunek 11 egunetan audizi edo belarri prozedura beteko dugu. Audiziek euskara ulertzen duten guztiek euskara hitz egingo diete, 11 egunetan. Eta ez ezagunei ere lehengintza euskaraz egingo diete. Belarri persola dutenen berriz, euskaraz hitz egiteko gai diren mintzakide guztiei euskaraz hitz egiteko gonbita egingo diete. Ariketa sozial handia da martxan duguna. Baionan egin zuen atzo Euskal Herriaren azirekiera ekitaldia. Eta bertan, Euskal Herrian audizi eta belarri prest modura arituko diren parte hartzaile datuak eskaini ziren. Euskal Herrian, 95 aditan eta 100 entitatetan egon da izena emateko aukera. Batzordeetan, lanean aritu diren milaka euskaldunei esker, 16 urtetik gora dituzten eta euskara ulertzen duten 196.000 lagunek eman dute izena Euskal Herrian. Partaide horietatik 174 audizi modura jardungo du, eta 126 arituko da belarri prest gordean. Araban, 17.000 lagun, Bizkaian 78.000, Gipuzkoan 84.000, Ipar Euskal Herrian 5.000 eta Nafarroan 20.000. Usurbilgo datuetara eta bezkero, 1.000 eta 200 lagun gehiago parte hartuko dugu ekimenean. Ezin dugu kopuru zehatzik eman, azken horriko datuak ezin izan ditugulako eskuratu. Dakizuenez, sistema informatikoa erotuta ibili azken ordutan kopuruen tamainagatik. Sareak gainezka egite horren ondorioz, Euskal Herrian egitzen urtzeko galdera sortak ezin dira bete. Horregatik, eskertuko menizueke Euskal Herriako informazio behira gerturatu eta paperian betetzea. 10 minutuko kontua da. Usurbilek, atzoko datuen arabera, izen ematundakoen 193 audizi gisa eta 117 belarri prest gisa parte hartuko dute gordean. Partaideen ezaugarriei dagokienez, Euskal Herrian izena eman dutenen 173 emakumezkoa izan da. Bereziki ere azpimarratu behar da, gazteen artean arrela osona izan duela ekimena. Euskal Herriaren baitan lanketa handia egin da elkarte zelkarte eta eragile ekimenaren aurkezpena egin eta sustatzaile sarea osatzen. Hala, Euskal Herrian 180 entitatek osatutako sustatzaile sarea izan du Euskal Herrian. Entitate horien artean daude euskararen gizarte eragileak, erakunde publikoak, enpresak eta bestelako gizarte eragileak. Usurbilen ere sare zabala osatu da, izan ere berrogei sustatzaile baino gehiago eman diote babesa euskaraldiari. Kultur elkartea, kirol elkartea, ikastetxea, auzo elkartea, euskalgintzako elkartea, alderdi politikoa, sindikatua, handia izan da denetan eragileen parte hartzea. Era batera edo bestera, euskaraldiari babesa erakutsi dioten eragileak. Usurbilgo udala, Noagoa kultur elkartea, Udanegi ikastora, Iturmeta Aina euskaltegia, Bota Puntua Berso Eskola, Usurbilgo kantu taldea, Usurbil antzeki taldea, Usurbil kirol elkartea, Zumarte musika eskola, Erudia fundazioa,
Pagazte kirol elkartea, Biurri ludoteka, Andatza Mendizaren kirol taldea. Ormendi dantza taldea, Usurbilgo gure esku dago, Javienen, Usurbilgo Euskal Herria Bildu, Usurbilgo EAJ, Dia, La, Maazkindegi elkartea, Odole Mailen elkartea, Usurbilgo Lanbide Eskola, Zubietako Herri Batzarra, Zubieta Bibliota elkartea, Usurbil futbol taldea, Gure partea elkartea, Zuriborro Kultura Eskola, Usurbilgo judo taldea, Jesus Hartze Kultura elkartea, Enean eta Itza Guraso elkartea, Urpilago elkartea, Organoaren laguna, Zubietako jai batzordea, Santuene elkartea, Santueneko gure elkartea zaharren egoitza, Usurbilgo gazte mugimendua eta Urbil merkataritza gunea. Hemendik, azken hilabeteetan jasotako babes zabala eskertu nahi dugu. Eta herritarren txartabela azpimarratu. Horregatik, partaide guztiei hartutako konpromisoa argi eta ondoen betetzea eskatzen dizuegu. Eta era berean, ariketa ilusioz eta sendo entziko deia egiten dizuegu. Ez dago ezinezkorik, ohitura aldatzea posible da, baldin eta mintzakideak edo solaskideak horretarako ados jartzen bagara. Horretarako aukera paregabea ematen digu euskaraldiak. Hizkuntza hautua norberak egiten du. Eta hautu hori aldatzea ere, neurri hori batean norberaren esku dago. Bat gehi bat ez kalari. Gure txikitik eta gure txokotik uste duguna baino askozaz ere gehiago egin dezakegu.